sormen prozesuak eta adorea aukeratuko dituzke. Emakumea, emakumeon espresio zabal eta gordinenak agerian izten dituelako, sormen prozesuak artista bakoitzak introspekzio lan ariketa batitik, beraien begiradatik mundua ikusteko eta ulertzeko modu eta era ezberdinetan hitzak dauzela erakusten dagoelako, eta adorea, kasu honetan, arte munduan emakumea izatea dakarren zama hori gainditzen doi ezelako, sinisten dagoen horritan etxigabe jarraitzen daudelako. Eta, bakarrik ezatie, hemen dauketzuela, espresio artistikoa anitzak, horreitan murgiltzeko, partekatzeko, galdetzeko, eta batez be gozatzeko.